Euskal Herrian Euskaraz elkarteak udaletan aurkeztu zuen mozio baten harira sortu zen Udalerri Euskaldunen mugimendua, 1988an. Euskara ofiziala zenetik, hainbat urte igaro ziren arren, udalek zailtasun handiak zituzten euskaraz aritzeko, eta egoera irauli nahian, herri euskaldunetako udalek euskara hutsean lan egitea proposatu zuen mozio hark. Euskal Herriko 32 udalek onartu zuten mozioa, eta harekin batera, baita euskararen erabilera normalizatzeko udal arautegia ere. Udaletan eta udalerrietan euskaraz bizitzeko eskubidea bermatzeko eta bitartekoak jartzeko asmoarekin. Onartutakoa bete nahian hasi orduko ordea, udalaiek laster konturatu ziren elkarren arteko koordinazioa beharrezkoa izango zutela. Eta mozioa onartu zuten 32 udalaietako batzuk elkartzen hasi ziren. Euskara hutsean aritzeko laguntza teknikoa eta juridikoa ere behar izan zuten, eta euskal kulturaren batzarrak eskaini zien hura. Elkartzen hasi ziren udalaiek Udalerri Euskaldunak izena hartu zuten, eta Udalerri Euskaldunen mankomunitatea sortzea izan zen hurrengo urratsa. Mila 1991ko maiatzaren 5ean, Aizarnazabalen Udalerri Euskaldunen eguna antolatu zuten, festa eta aldarrikapena uztartuz. Eta UEMA osatu zuten, lehen 19 udaletako ordezkariek, egun hartan egin zuten UEMAren sorrerako batzarra ere. Estatutuak onartu ondoren, 1992ko apirilean erregistratu zuten mankomunitatea. Horrela, hasieran herri ekimeneko mugimendua zenak izaera juridikoa hartu zuen, eta UEMA udalak biltzen zituen mankomunitatea izanik, erakunde publikoa ere bihurtu zen. Lehenengo 19 udalaiek udalerri txikietakoak ziren, eta ez zuten baliabide handirik, eta UEMA hasi zitzaien udala euskalduntzeko behar zituzten baliabideak, eskaintzen eta ematen. Aurretik ere, bazetozen udaletako kideak biltzen eta ari zian, euskararen plan bat aurrera eramateko, bultzatzeko asmoz. Eta, horrela hasi ginen lehenengo urratsak eta ematen, eta biltzen Aizarnazabalen. Eta, halako batean, heldu zen, proposamena, honi eman behar diogu forma legal bat eta instituzional bat, ez? Eta hortik sortu zen UEMA. Lehenengo urteaiek, aurretik esan behar dut, neuri proposatu ziatela lehendakari izateko, eta, onartu nuela, eta orduan, bidai ugari egin behar izan genuela, pixka bat harremanak zabaltzearren edo bai udalekin, bai gobernuarekin, alderdi politikoekin, eta abar, ez da? Orduan, egia da, adibidez, indar abertzalen artean nahiko konfrontazio handi xamarra zegoela garai hartan, eta orduan elkar esploratze bat edo elkar hurbiltze hori holako zea bat izan zela, ezta? Eta, ez zala gauza erreza izan, ez? Denborak aurrera egin ahala, udal berriak gehitzen joan ziren, eta arazo administratiboak eta oztopo juridikoak ere heldu ziren. 1995ean, Espainiako epaitegi gorenak
UEMaren estatutuak ez legezkotzat jo zituen, eta mankomunitateak estatutuak berritu eta egokitu behar izan zituen. Beti ere, hasierako helburuei eta funtzionamenduari eutsita. Oztopoak behin eta berriro iritsi ziren epaitegietatik, baina udalak euskalduntzeko borondate sendoa erakutsi zuten udalerri euskaldunek. Eta helegiteei eta epaiei aurre eginez, euskaraz lanean jarraitzea erabaki zuten. Hasieran dena egiteko aurkitu zuten udalek, eta behar horri erantzun zion lehen urteetan UEMak, herritarrentzako inprimakiak, txostenak, udal osoko bilkuren aktak, kartelak, errotuluak, irudiak eta abar euskaraz eskainiz. Horrela, euskalduntzeari dagokionez, 30 urteko ibilbidean erreferentzia bilakatu da UEMa eremu instituzionalean. Izan ere, euskaraz bizi eta funtziona daitekeela erakutsi dute mankomunitateko kide diren udalek. Bai, sasoiaretako jardunan gure arazo handizenatariko bazan, dana egoala inbarik. Hau da, administrazioen euskeraz bizi gure izaten gendun, baina dana egoan egin barik. Aktak egiteko erat, udaletan behar ziren tresna guztizek, dendatako rotulo, tabernari, guzti hori. Orduen, danetik pizka bat egin behar zan, esan administrazio bera bakarrik, herrira begirebe pilo bat ekintza egin behar ziren. Herri oso ezbardin eginen, baiera bedien gauze bat geunkan batzen gindu esana. Eta zan, euskeraz bizi gure izan gendunela. Herri euskaldune ginen, lurgune euskaldune gure gendune sortu, eta horren alegine, nik uste dut lortu dugula. Orain gertatzen dana, herritarrak gerota erdera gehiago egiten dozkulegun euskaldunetan ere. Hasierako 19 udal horiek 90 dira gaur egun, eta herri txikiak ez ezik, tartean dira Zarautz, Tolosa, Bermeo, Azpeitia, Bergara edo Oñati bezalakoak ere. Guztien artean, 276.000 biztanle inguruko lurgune osatzen dute UEMan dauden udalerri euskaldunek. Eta lurgune horrek euskararentzat duen funtzio estrategikoa ikusarazten ere lagundu du UEMak. Zehazki, udalerri euskaldunak eta euskararen arnasgunak babesteko, sendotzeko eta aldarrikatzeko ere, eragile eta erreferente nagusia bilakatu da UEMa. Euskaraz bizi nahi duten udalerrien beharrei erantzuteko, UEMak hainbat ildo eta zerbitzu ditu gaur egun. Udalen euskalduntzeaz gain, udalerri euskaldunen zaintza eta garapena, eta bertako herritarren sentsibilizazioa eta ahalduntzea dira nabarmenenak. Horietan eragitea, udalerri euskaldunei bizirik eusteko ezinbestekoa dela iritzita. Ildo eta zerbitzu horien artean daude, eskoletako hezkuntza proiektua, herritarrak kontzientziatzeko saioak, eragin linguistikoaren ebaluazioa, edota merkataritza eta ostalaritza euskaratzeko ekimenak. Hogeita 10 urte bete ditu UEMak. Ikaragarria eta eskertzekoa izan da, ordezkari politiko, zinegotzi, teknikari eta herritarrek urte hauetan guztietan egindako lana. Denon elkarlanari esker, euskararentzako hainbat esparru berreskuratu ditugu. Lan ederra eta ezinbestekoa da egin duguna. Baina dena ez da ospatzeko modukoa. UEMaren hastapenetan bezala, euskararen kontrako erasoek ez dute etenik. Eta erdaren erauntsia gero eta nabarmenagoa da alor ia guztietan, egiturazkoa delako. Beraz, horixe ere aldarrikatu nahi nuke. Egiturazko neurriak direla behar ditugunak erauntsi horri aurre egiteko. Beraz, badugu zeregina aurrerantzean ere euskararen ekosistema guztiari eragin nahi baldin badiogu. Baditugu erronkak. UEMari dagokionez,
orain arte bezala bide urratzaile, aitzindari eta eredu izatea dagokigu. Arnasa garela gogoratzea.